Bai, barkatu errezei beti igual, tio. Naiz irratian, bigarren kafea. A ver, arazoak pilatzen ez ezkigun ondago gorko gidoia. Niri ez behitu. Ni gozaria ekarri zuet, así que horrekin nahikoa zela uste nun. Goiuri? Barkatu. Esan dizut noizbait bazkalosteko kafeak ezain usai goxa daukezuela? Zari gabeko zenbait debekatua dezente, mila galduak eta inbeste gau bakarrekoa terpe, asko laugarren begiradatik betirako dirudite, bazkalosteko kafeak bezan Ia, baina usai goxoa da. Zuri kafe giatzu guztetan? Eta ez pentsa horrelako olosintxak botaz libratuko zarenik. Gidoia galdu duzu, Goiuri? Zer? Gidoia? Ez que, a ber, gauza bat gertatu da. Astelena da, eta martxoak bat. Osea, berriro martxoa. Nola da posible? Duela urte bete, ondino eskenekien zetorrena nolako izango zen. Bina, bueno, ordurako Italian egoera ja larrilla zan. Txinan zenbakiak ere gora beratxuak zian, Bahrein, Irak, Kuwait, Afganistan edo Omanen ere lehenengo kasuak jakinarazi zituzten. Eta atzoko egunez, otsailaren 28an, iritsi zen birusa Euskadira ofizialki. Lehenago ere hemendik bentzebilen, baina egun horretan eduki genuen lehen kutsatzeen berri. Gauzat egingo dugu. Gaurko saioan ez ditugu pandemia edo koronavirus hitzak aipatuko. Eta norbaitek aipatzen duenean, izan gonbidatu edo izangu hau entzungo da. Aizu, ona da, arrazoi dezu. Ea lortzen dugun. Horretarako historian atzera egin beharko dugu, COVID existitzen etzen garaietara. COVID. Ai, ama, bale. A ber, esan nahi nuena... Ia ba. Aizu! Zesan izenun, Goiuri? Esan nahi nuena zera zen, historian atzera egin behar dugula besterik ez. Adibidez, 2016 garren urtera. Gaurko egunez, 2016an Arnaldo Otegi Logroñoko espetxean 6 urte eta erdi preso egon ondoren aske gelditu zen. Nik 1983 joko dut urte hartako martxoaren batean Lupito Nyong'o aktore keniarra jaio zen.
Lupita niongo aktoreken irra jaio zen, amabi 12 years a slave. Slave. Claro, gidoia ez da ipaz egon. 12 years a slave filmaren gatik Oscar saria jaso zuen. Bueno, eta Javier Bardem be gaurko egunez jaio zen, Piscis. Eta berak ere badu Oscar saria, Koen anaien No Country for Old Men filmaren gatik. Ta Justin Bieber. Gaur 27 urte betetze ditu abeslari kanadiarrak. 16 urterekin kaleratu zuen bere lehenengo diskoa eta sekulako arrakasta lortu zuen. Ta badirudi egun batzuk barru bere 6. diskoa kaleratuko duela. Oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. When you told me that you hated my friends, the only problem was with you and not them. And every time you told me my opinion was wrong, and tried to make me forget where I came from. And I didn't want to write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care. Goiuri saiontara iritsi arte Justin Bieber etzan inoiz entzuten. Eta inola ikusuzten, baina etzan aukera bat. Oso mutiko jatorra da, Etxako muko esango lukete, bai. Terreno kalko jo? Importante. Hemen dena geha kalekumek, baina Justin Bieberrek ez du atxurra zardan jakin, eta ez du jakingo. Justin jaiotzen ari zen momentuan Nirvana bere azken kontzertua eskaintzen ari zen. Munichen 3.000 pertsona joan ziren kontzertu bertara argindar gabe geratu ziren eta besti batzuk akustikoan jo zituzten. Eta Keixa abeslariare gaurko egunez jaio zen. Oso famatu egin zen TikTok abestiarengatik, baina lasai ez dauka TikTok plataformarekin zerikusirik. Kanta honek guztira 11 herrietako musika zerrendetako lehen postua eskuratu zuen eta Amerikako Estatu Batuetan 9 astez jarraian mantendu zuen gorengo postua. Gaur egundaino gailurrean denbora gehien iraunduen 21. mendeko abestia da. Eta, bueno, Euskal Herrira etorriz, gaurko egunez, 1980an, Miren Amuriza bertsiolaria jaio zan. Zorionak, Miren. Zorionak. Banik atzera egingo dut 1985 urte ederra. Urte hartan gaurko egunez Joseba Larratxe jaio zen. Josebizki duela gutxi egon zen gurean, bere 5 abesti kutxunenak zein ziren azaltzen. Urte berean eta egun berean bebai, Charlotte Delbo hil zen. Delbo idazle frantsesa izan zen, Frantziako erresistentziako kidea eta nazien konzentrazio esparruetatik bizirik ateratako lekuko bat. Auschwitz, Goiuri lagundu? Birkenau, eta Ravensbrückeko konzentrazio esparruetan ikusitakoak kontatzen zuen bere lanatan. Idazle batetik beste idazle batera. Gaurk egunez Lorenz Villalonga idazle katalana hiltzen. Bern o La Sala de les Nines libururako herri bat asmatu zuen, Bern izenekoa. Han kokatu zituen bere historiak, eta guk gaur literaturako herri asmatuetara bidaia egingo dugu. Eta beste herrialde batzutara ere joango gea euskararen jatorriari buruzko teoria arraroak berreskuratzera. Aitorren hizkuntzarrak nahi dugu zabaldu, munduaren aurrean gizonkia saldu. Eta Malen Agirre, artista, etorriko da, geurera. Bai, baina Ainhoa Marzolekin hasiko gara, gu logun den bitartean Urrezko Globoak sariak banatu dituzte, eta saridunen errepaso txikia egingo dugu. Gainera larun batean Goya sariak ospatuko dituzte, edo emango dituzte, eta Ainhoak porra egiten lagunduko digu.
aurtengo ekitaldia oso arraro izango da, COVID-a dela eta izendatuek etxetik jarraitu beharko dute gaia. Ezin dan berri esan zu. Oiegi, audio Amaia zuretzako eta Faribantzako trabatzeagatik. Ezin, oho! Aizue, Ainoak jarri zizkigun etxeko lanak ein aldozu ez? Ni pixkat zurduri nago, ean ingotigun azterketa. Nik nahiko lan Maria Romero Laspiorre jarri zizkigun lanekin. Hainbeste lanekin esan ni estresatu xamar nabil eta... Inigo. Gau pasegin beharko dut, kafe pixkatekin. Hombre, kafearekin. Aizu, nik uste hasteko moduan gaudela, Zuk alaba diozu, martxoak bat du gaur, eta... Bakarra. Astelena da. Ongitorri bigarren kafera. Zuekin Fariba Seijan Uriarte! Arratsaldeon! Fariba, esan digute entzule batzuk, ikusi genituen asteburuan Faribaren bideo batzuk dantzan sare sozialetan eta desagertu dira. Zari zinen bigarren kafeako koreografia lantzen? Bai. Engurezun igaz? Vale. Bai? Vale. Engo. Ui, aspaldi izan diaten gauzarik. Urduri jarri nahi guzti. Eta zuekin Amaia Resende egiluz, arratsaldeon. Kaixo. Gurekin 2 orduko bisa doka. Oi. Eta gurekin dugu Goiuri Ezeizar, handia, arratsaldeon. Ez didazue utzi postra jaten. Presak egan biltzan eta? Izketan ari zaizuena hau Inigo Asensio Elurbide. Gaur 162 ditu bigarren kafeak, martxoak bakarra arratsaldeak 4 eta 12 minutu eta gu prest zuekin gozatzeko. Ongitorri izan da bezala, nahi baduzue urrengo 2 orduak gurekin igarotzera bigarren kafean gara, eta espero dugu zuen gustoko 2 ordutxoak izate horrengoak. A ber, entzuleak dagoeneko dantzan dozkeagula, baina ze sexia Inigo Asensio Elurbide, ui. Bueno, lotxaraziko nauzu, azkenean. Sarru eta salseo, hau ze sartu esan aizula, zego jurize. Kontatuko deuze pasadan zure bizarrakin? Ui, kontatu. Twitchlariek, gure Twitchlari kutxunek, Twitterren eintzutela hor behaien eskaria, nik zuri bizarra mozteko, eta gaur azaldu zara hemen bizarra moztuta, ja? Botere asko dute gure entzuleek, badakizu. Baina dena ez, eta zuk bizarra mozteatzen irean bat. Zuk ni bizarra moztea bezain idea txarra izan ziteken, zu postel gabe ustea. Ea zenolako astelena dauko gongo. Ikustagon entzulek diote zein bar duzue batera Fariba eta Inigok, ikustagon entzule agurgarriok hori guk adina jakitea litzateke. Postre oraingo Juri, behandu xamar bazkaldu dugu, hor zen aizue ba. Eta guk maite duten tarteari heldu beharko diogu, ez dakit zein abiatuko dan. Ui, Amaiak beti bezala prestatu gabe dauka. Nik
normalean prestatzen dut. Bino gaur nola, presak aitu gehan. Ba. Presaka. Hiru aldiz gozaldu dugu? Fariba gaur goizan galdu egin da ona bidean, Sevillatik pasada, katedrala ikusi du, gozaltzeko karne metxa pixkat hartu du. Bai. Euskeraz nola izango Eta zen? salmore jopur bet. Aragi metxa. Hori baitu metxa. Eta salmore joare bai, Bai, eta regugito batzupe bai. Uau. Joe. Kuadriakoekin Sevillan gundela rebujito eskatze genuen gozal orduan, Bai. aragia eta salmore jota lako gozekin, 12 aldea arrasaka pasatzeko. Eta andaluza esan, lo bako zon gojonu. Eta antxe gutureina, eta rebujito batzuk, eta ze gozona. Ba, idea bat emostazur, saspizien domeko honetan nire urte betetzi da, gozari moduen, ere hoke txarto. Baino, arai metxa behazu. Ara hemen. Zina zure maite dut, Fariba? Ba, nik maite dutez, maite dut nire urberoko poltsa. Oh. Eta kartzekotan egon soñaztu indut. Ze, ada, gau eta gauero besarkatzen nauena eta besarkatzen dudana. Oh. Amaia, dagoeneko prestatu zu, oraindik behan dugu. Bai, Bai? prestatu dut. Prestatu dut ez, zuek eman dia zue. Goiuri gauza bat, itxen pixkat, Eta izuritzen, bai, Esan. hola, iritsi berritan, praktikatan dago, hasi berri, Bai. konfiantza gehiagi daukela maite dutekin. Nik esan dizut, behin baino gehiotan, nahiko lotxagabea dela. Bai ez? Eta... Baina, ez digu entzuten eza? Bale, baina esango jo zerbait, Zaz esango jo. igual idoiak behakin itzien behar du ez? Vale, Bale, vale. esan behar dio idoiai behakin itziteko. Perfecto, vale. Oso ondo, Amaia Resende Giluz, konta egu zuzure maite duta. Bai, nire gaurko maite duta da. Bazkal orduan eukidegun konbertsazioen arira. Oi. Wow. Sortu dian, nahiko eufemismo arraroak, Bai. batzuk jasmatuak, beste batzuk guri sortu, guk sortu ditugu eta guri burura etorri zaizkigu. Maite dut, ez dakit, kuadrillan, taldean, lagun artean, hemen, hemen nagon bezala. Egon da. Osa lagun artean ez? Bueno, hori. Lagun artean edo, horrelako konbertsazioetan sortzen dienean bromak, eufemismoak edo, talde horrek bakarrik dakizkinak eta gerora erabiltzen dituzunak, ohitura moduan, ja zure eguneroko konbertsazioetara etortzen dien esaldi, muletilla, eufemismo edo hoiek. Adibidez? Ezin dia kontatu. Jefak ez dituzten. Gargoizean egon diamen hainbat gai. Horregatik ez ditut kontatuko, ez pare. A ber, adibidez. Beste baterako. Baude kontzeptu batzuk nahiko ohikoak dagoeneko kobra edo sugearena egitea edo hori nahiko ezaguna da. Bai. Baina, egia da variableak daudela. Ez gargoizean hemen redakzioan aritu gara izketan. Esan daiteke? Bai. Bueno, nahi balin badezu. Oi. Bai, txitxikobra izeneko kontzeptu daten inguruan. Bai. Txitxikobra. Bai. Osondo, aurrera guaz. Keep calm. Keep calm and Bigarren kafea. Bai, txitxikobrari buruz, norbaitik badaki zerran txitxikobra entzulen artean? Balin badakizu idatzi hemen gure Twitcheko txatean. Hori da, gaurko gure entzulentzako galdera da, zer da txitxikobra? Hori da, zer dan txitxikobra. Ui, Fariba jertxioak entzen ari da, berotzen hasi da. Zeina zure maite dutago, Juri, honi naiz lehenago, nola dizu? Nik esan dezaket. Vale, nik bai, baina. Nik maite tamalez nuen, Kike San Francisco, oain dela 10 minutu jakin deu zendu dala. Bilama. Eta, 50 pelikulatik ora egin ditu, ikosiko zenuten seguro pelikularen batean, ze lan asko egin du urteetan zehar, eta baduela 10 minutu jakinarazi digute zendu dela, bazemazkin egun batzuk ziuan, eta Asteak, ez? asteak, bai, urtarrietik, eta joan zaigu.
berari gaurko maite duta. A man walks down the street, he says, why am I short of attention? Oso ondo entzuleak binarismo hausten ari dira. Inigo sexy diote gizon eta emakumezkoek, akaso sexu transversalean da bien horbaitek ere pentsatuko du. Ondo, horrela bai. Bottle is gone. He ducked back down the alley with some roly-poly. Ba, nire maite duta da emozioekin dantzan zabiltzan hortan, gauzak berera ekartzen dituen estimulu horri. Eta ez da egin nola egiten den. Jozu bazaude, zerbaitekin zalantzan, ez, dantzan. Baduzu proiektu bat eskuartean, baduzu zerbait egiteko intentzioa, edo zerbait egin, norbaiti zerbait kontatu behar diozu, zerbait egitekoa zara, oso orokorrean eta bapatean, badokazu olako montaña suitzarra, ez? Donostiako Igeldo parkean dagoena ezelakoa. Gora eta bera da bilena. Eta badaude gauzak bera dakartenak dena. Eta bapatean zalantza egiten dezu. Igeldo parkean dagoena. Ez dakit, hori iniz... Jarraitu. Iniz Igeldo independiente izango balitz, hori Donostiarra litzateke. Zoritxarrez, baina hala da. Ez dakit ba. Bai, lurroiek ez dira Igeldok berreskuratuko lituzkenak, ez? Ez dakit ba. Ingo dugu kontsulta. Gustu du baietz. Ba hori, eta batean bada zerbait beruntze egiten dizuna, ez dakit honek zentzurik badu, nago ondo dagoen, eta bada estimulo bat berriro bere tokira zaramatzana. Ba, estimulo horri, ez dakit nola deitu, baina izena jarri behar diogu. Géminis. Géminis! Maybe it's the third world. Maybe it's his first time around. Doesn't speak language. Holds no currency. Ba horri, nire, esan Amaia. Esan duzu, aipatu duzu, sexy ditzen nahi diela, baina, hemen, hainez irakurtzen ni maiten nautela, Bai. nire lotxagabekeriagatik. Bai. Aipatzeagatik, besti gabe. Vale. Oso ondo. Nola dauden? My bodyguard. I can be your long lost pal. I can call you Betty. Betty, when you call me out. Call me. Na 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 na. Gure entzule agurgarri hori. Zuek uste duzue oso zaretela anonimoak eta ez dizuegula aurpegiri jartzen eta ez dakiguela ezer zuen inguruan, baina guk asko dakigu zuei buruz. Esaterako zuetako batzuk atzo ari zinetela futbol partidu bat ikusten streamen bitartez. Hoi da. Eta aritu zinetela bigarren kafeari buruz. Ze uste duzue ba? Eta gehiago ere bai, badakigu non ikasiak zareten batzuk, zertan zabiltaten beste batzuk. Gauz asko dakizkigu. Eta itizte erlajatu. If you'll be my bodyguard. I can call you Betty. If you'll be my bodyguard. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Ba, Barcelona dagoaz. Ainhoa Marzola, arratsaldeon. Ui. Ainhoa. Ez nire gauza da, ez kezkatu. Ainhoa, egon zaite hor, segundu bat, segituan entzongo zaituguta, ni naiz errudun, zu egon lasai. Itones Asensio. Kaya. Eta orain bai Bartzelonara goaz, zuzenean, Ainhoa Marzola, arratsaldeon. Arratsaldeon, orain bai entzuten zait. Bai.
zer modu zaudete. Ba, zu bezain ondo ez, baina tira, hemen txegaude. Bai, distira berezia dauka gaur Ainhoak arpillan, ez? Bai. Zaurpegi ona daukazun. Bai. Bueno, bai, animatua. Artea fuerte hasi behar da. Bai. Beraz jarrera kontua da. Bueno, baina arpegia ezin da guztiz disimulatu, Beti ez. Baina, bueno. Baina pentsatzen nuen, Ainhoa etorriko zala gaur begizulokin urrezko globoak jarraitzen eondalako, eta hemen, bastakit, gauek orduitan, eolako zazeziala, eta pentsatzen nuen etorriko zala pixka zombita, ez? Ez que nahi urrezko globokin pasatu zaitena da, pixka bat desastre diala urrezko globoak, berez. Orduan, ez ditut oso serioak. Aizu ondo dago jakita. Baina, bueno. Bai, ez, garbi, txorra da gabe. Bai, bale. A ver, es que egia da, alde batetikan arrazista dialako, beste alde batetikan, bueno, Emily in Paris nominatu zutelako dena, osea, ez da honundikan arte hau. Broma da badalea. Egia da. Uste txarreko broma da. Eta gaina ez du irabazi Jodie Comerrek. Eta nik Jodie Comerrek irabaztea nahi nun. Ze asko gustatzen zait Killing Eve telesailan iten duen papera. Eta ez du irabazi. Eta triste nago. Bai. Ui, ez dute ino entzuten gure entzuleek? Baina ez da gizargatik. Guk entzuten dugu, baina... Bai, guk ino entzuten dugu. Zeratik ez duzu ino entzuten? Ze misterioa? Saiatu gaur hori konpontzen, baina ez da egit konponbidea errez aurkituko diogun honiz, entzuen beharko zenukete, eta ez baduzu entzuten, orain zuzenean ez dakit hau nola konpondu, baina bai arraroa da. Ba, bitartean nik gauzat kontatu nahi dut. Bai, kontatu. Ordenagailutik sartu nahiteke bestela. Bai, baina... Venga, idoiak goiuri kontatzen duen bitartean, oin bai, listo, entzuten zaizu, beraz. Listo, entzuten zaizu. Baina goiuri gero konte biherrekoa. Hori bai, konta berrekoa kontatu, bai, goiuri kontatu. Ez, nik kontatu nahi nun anekdotatxo bat, bueno, ez da anekdota, baino entzulei gogorazteko, urrezko globoetan, sari hauetan, izaten diala, badakizunez, estatu batutan ospatzen dia, Los Angelesen, eta guain dela ustet 15 urte bete diala urten, juntzan Scarlett Johansson, bere 21 urtetxo zitula, sarietara, ze izendatuta zeon, ez dakit Match Point, edo ez dakit ze pelikula izango zen, baino juntzan, soineko gorri batekin, agian igual ikusi dizute argazkiren bat, gero oso famatu egin da, bere look hori. Eta juntzan Scarlett Johansson, ekitaldi ontara, eta alfombra gorrian lehenengo elkarrizketa egin zioten, eta elkarrizketatuak galtu zion ea sujetadorea zemakin edo ez, soineko horren azpian. Elkarrizketatzaileak galdetu zion ea sujetadorea zemakin soineko horren azpian. Eta Scarlett Johanssonek erantzun zion, bueno, hau Valentinoren soineko bat da, eta Valentinoren soineko guztiek edukitzen dute, ja, soinekoak berak edukitzen du, eta eginda, osea, josita dauka sujetadorea, orduan ez daukat beste bat, ze josita dauka. Eta elkarrizketatzaileak esan zion nahi, ez sinisten, eta titiak ikusten hasi zen. Benetan izia? Benetan gertatu zen. Igual, 15-16 urte izango ja. Eta Scarlettek aurpegia, bere aurpegia zan, ez dakita gutxean txadan, o zer gertatzen ari den, ez oso ondo ulertzen. Eta gerora, lehen urten, edo gain dela 2 urte aipatuzun, inoiz etzula hitzein gertakari honen inguruan, baina beha oso gaizki sentitu zala, eta beak etzula nahi inorrek bere bularrak ikutzea, eta gizon honek ikutu zizkiola, eta gaina, beak esatezun zen nire lehenengo alfombra gorri garrantzitsua, 2 ordu pasanitun jazten eta makillatzen, eta urduri eta lehenengo elkarrizketa, eta hau egiten diate. Eta, zan Entertainment telebista kateko kazetari bat, eta Entertainmenteko zuzendariak esan zuen, ez dala ezer pasatzen, ze elkarrizketatzailea homosexuala zen. Ufa. Eta orduan ez dala ezer pasatzen. Bida, hemen
Urrezko Globoetako anekdotatxo itxusi bat. Jo, eta zen mugatua ikuspegia, hori esan duen, nolazan, E-Entertainment. E-Entertainment. Eko zuzendariak, gara pentsatuko zuen, hori horrela dala. Bai. Alia, zure gorputzaren mugak gainditu eta zeharkatzeko, baldin eta ustezko orientazio sexualaren direkzionalidadea espalin badago, edonok egin ezekela zure gorputzarekin nahi duen, ez da? Bai. Eta gertatu zen Urrezko Globoetan, eta tamalez, handik beste urtetara bai horrelako asko gertatu zian, eta horregatik lehen urten jarri zuten martxan mugimendua Traola Ask Her More, zara elkarrizketatzaileek galdetzeko aktorei gauza interesgarriak, eta ez soilik zeinena da soineko hori. Bai, oso heavy historia. Baina atzo etzan horrelako ipasa behintzat guk dakigula. Bueno, Marzol, jakinik entzulek ondo entzuten zaituztela, bai uin arrunten bitartez, bai uin digitalen bitartez, eta bai bideokonferentzia edo bideo streamingaren bitartez entzuten zaituztenak, abiatu egingo gara, bide batez agurtuko dugu, gure entzule finkoetako bat, Marko, lapurritik entzuten gaituena, eta tope dagoela animatuta gurekin. Zera, porra egin behar dugula, Marzol? Porra egin behar dugu. Prestatu duzu, Ez. Zertxo bait, baina ez ondo, ez. Marzol gozatzen ari da, ikusi ez aurpegi jarri duen. Que porra irabaziko, tordu. Ez badezte prestatu. Baina, bakizu zergatik, prestatuko degulako guk inkesta bat, eta jarriko diegu linka gure entzulei beraiek ere parte hartzeko. Eta egun hauetan utziko diogu gure inkestan parte hartzen, eta gero larun batean emaitzak jakingo ditugu, eta astelenean aipatuko ditugu. Baina astean zehar erantzuteko aukera izango dute. Aha. Hori da, idea hona da. Ni pentsatu detena da, nola horren bestezari desberdin dauden, guatzen aukeratzea kategoria batzuk behaietan parte hartzeko. Oso ondo. Nere aukerak dia pelikularik onena, direkziorik onena, aktorerik gizonezkoa eta emakumezkoa onena, gidoirik onena, gidoi originala bakarrik zebi daude, eta fotografia onena eta dokumentala onena. Vale. Ondo iruditzen zaizue? Oso ondo. Vale, primero, abiatuko gara goitik. Vale. Orduan komentatzen ditugu pixka bat nondik handi joazen? Bai. Vale, orduan, pelikularik onenean dizkagu Adu, Ane, Rosaren ezkontza, La boda de Rosa, Las niñas, Neskak, eta Sentimental. Orduan, guko hain aukeratzen dugu? Bai, ez, edo... Ola ingo dugu? Onola nahi zuen. Vale. Piskat urduri, no? Nik argi deko, pelikularik onena? Nik Adu esango nuke. Bai. Adu. Etxoi nola ingo dugu? Bale, txandaka? Bai, edo... Etxoi, baina apuntatu barkatu. Bale, barkatu Ainhoa. Jode, Ainhoa. Ez, ondo. Bale. Eta argudiatu ere, Piskat. Bale, Fari bazuk Adu. Argudiatu. Juri. Nik ez dut uste... Bueno, tematikaren gatik, eta irudien gatik, eta... Ana Castillo gertzen dalako, bai. Bale, nik uste dut Anek irabaziko dula pelikula honena. Eta nik uste dut Anek irabaziko dula, ze badator ja bastante sari jasotzetik, eta gaia nahiko interesgarria da, eta interesa piztu duela dirudi, eta aipatu dugu beste hainbestetan, baina Patricia López Arnaizek egiten duen papera hain da ona, nik uste pelikulari pixu handia ematen diola, eta gaia hoi izan da, eta bueno, pixkat gatazka sozialak nola etxe barnean nolako eragina daukan, eta nik uste dut Anek igual eman dezakela sorpresa. Zustekoa. Ze zaila, Nik badaukator
amodio gorroto zerbait Rosaren ezkontzarekin, ze ziren bat ere gustatu, baina ez da izeatik usaitzeiten hor zerbait raska dezakela. Baina horrek balio du? Zerk? Nahi etzai gustatu, baina... Baina zer da, gustatu zaizuna, nahiko zenukena edo... Ez porra bat, hemen irabazteagoat, Vale. Jode, Marzol, nola etorri zaigun, hemen irabaztera goaz. Irabaztea balin bada helburua, nik esango nuke, La boda de Rosa, venga. Vale. Amaia? Ni nago, eske adu, Faribak esan duen bezala, ona da, eta ikusten da ona dela. Bino, dakator ez dakit barruan zehose, anek sorpresa emango dula. Jarri ane. Jarriko, Vale. Eta Ainoa, zuzea hemen aditua. Nik uste ez adit, bueno, a ver, nik oso gutxi ikusi ditut, baina bai komentatzen hatu naiz lagunekin eta hola, pixka bat ikusteko, nola di joan gauza. Orduan nik uste dut, La boda de Rosak irabaziko dula, baino, nik las niñas esango dut, neskak, igual sorpresa da olako. Zuzendaritza lan onena, hortxe dozkagun lau hautagai, Salvador Calvo adurengatik, Juan Mapajoioa Beibirengatik, Itziar Bollain La boda de Rosa edo Rosaren ezkontzagatik, eta Isabel Coixet, Nieva en Benidorm filmagatik. Venga, apostuak. Itziar Bollain. Bere recorrido betxi. Punto. Nik Faribarekin ados, uste dut Itziar Bollainik eramango duela, eta uste dut ibilbide sarituko dela filmaren gainetik, eta zuzendaritzan lanaren gainetik. Ze filmaz bazai gustatu zuzendaritza berezikirez. Ni joa Isabel Coixetekin. Ze gustatu zitzaiten, ni benidor. Ni gusteta abstentzioa erabiliko etela hontan. Abstentzioa? Bai, ze... Bi ez ditut ikusi. Eta beste biak ez ditut ezagutzen berez, ez ditut ezagutzen zoak esan dezatu bezala ibilbideak eta orduan, mira, hobeto isilekeon, gaizki galitu bino. Ados, inor zalantzarik balu, guk nahi, anek filmarik onena irabaztea, Juan Mabajoioak zuzendaritzarik onena irabaztea, gizonezko aktore onenaren saria, borkatu, ez tegula bukatu zuzendaritza onarekin, Ainoak ez esan? Ez, mira, ez naiz, Itziar, beste bat keio. Bollain, ez da? Bai. Ez du bali aldatzea ego jori? Eske kontuatzen nahi naiz, ni aizela bozkatzen Bihotzetik? Bihotzetik, ez. Aktore gizonezkorik onenaren sarian, Mario Casas No matarás filmagatik, Javier Camarak protagonizatu du Sentimental, Ernesto Alteriok Un mundo normal eta David Verdaguerrek Uno para todos. Hemen zer diozu, Nik uste Javier Camarak. Baita nik ere! Nik ere! Toma! Goiuri, all to five? Javier Camara on the rocks ikusten dugu beraz. Emakumezko aktore onena. Hautagaien artean dauzkagu Amaia Berasturia Kelarregatik eta Ane Patricia López Arnaiz barkatu. Amaia Berasturia Kelarregatik, Patricia López Arnaiz Anegatik, hor alderatzi dauzkagu gidoian idatzita filmata izenak. Kitty Mani Bernabé, barkatu. Kitty Manber. Zelioa inaizen montatzen. Eta Natali Poza da, Urrengoa. Bai, Natali Poza. Nola? La boda de Rosangatik. Hori da, Natali Poza, La boda de Rosagatik, Bernabé Rico, Kitty Manbergatik. Ez, Kitty Manber da, nominatuta. Kitty Manber da aktoresa. Ai. A ver, Amaia Berasturi Akelarregatik, Patricia López Arnaiz Anegatik, Bai. Kitty Manber Bernabé Ricogatik eta Natali Poza La boda de Rosagatik, ez? Ez. Bernabé Rico za... Claro, esta pelikula. Ja, egia da. Pelikula... Kitty Manber da El Inconveniente. El Inconveniente hori da. Bueno, A ver, gaizki idatzea hori doia. Entzun mesedez, ze gaizki izate, entzun. Daukagu, Amaia Berasturi Akelarrengatik, Bai. Patricia López Arnaiz Anengatik, Kitty Manber El Inconveniente gatik, Hori da. eta Candela Peña La boda de Rosangatik. Candela Peña? Candela Esan dugu Peña. Natali Poza. Ez, Candela Peña mejor dago Candela nominatuta, Peña. claro. Goiuri Candela barkatu. Peña. Es que... Eskerrik asko goiuri ordena jatzegatik. Hemen, esango izue gauza bat, nik nahi nuke Patricia López Arnaizek irabaztea eta iruditzen zait bere protagoniz tala paper hori ikaragarriona dela, Bai. baino Candela Peña. Candela Peña geramango du. Ez, nik Patricia kirabaziko. Kitty.
Patrizia irabaziko. Nik ala nahi nuke baino... La boda rosakin gertatukoa sari asko irabaziko ditula, baina ez hau. Nik apostoa Patrizia López Arnaizen gatik egingo dut. Nik ere. Denak Patrizia eta zu Kiti. Nikiti. Ai, eske Kiti da zoragarri baita, baina... Venga. Vale, ze astelena daukazuen, A ver. Bronka botatzen hasiko naiz. Serio jarri dago. Bai. Hombre, gidoi originalik onena. A ver, guain jarri gazuen hemen gidoia idatzi duen Patrizia López Arnaizek eta... A ver, un poquillo, por favor. Gidoi originalik onenean Alejandro Hernández adurengatik, Historias Lamentables filmaren gidoilari lanetan Javier Fesser eta Claro García, Alicia Luna eta Itziar Boyain La Boda de Rosako gidoilari lanetan, eta Pilar Palomero Las Niñasen, edo neskak, filmaren gidoi onenaren nominazioan. Eta hemen esango nuke Alejandro Hernándezek eramango duela adurengatik, nire apostua. Vale, nik Pilar Palomero. Nik Pilar Palomero. Nik La Boda de Rosa. Ciudad, qué calor. Eta zuka Maia? Ez que duda nao. Esango nuke adurena da Alejandro Hernández. Bai. Buf, ez dakite. Bai, venga, bai. Oso ondo. Argazki zuzendaritza onena, Sergi Vilanova adurengatik, Javier Agirre Erausoa Kelarregatik, Ángela Moros Black Beachengatik eta Daniela Cajías Las Niñas edo neskak filmagatik. Dauzkagu nominatuta. Wow, eske Kelarre... Bai, baina ez. Adu. Sergio Vilanova. Nik Kelarre. Javier Agirre Erausoa. Nik fari bakin bat itenet, Akelarrek oso estetika berezia o zaindua, bino nik uste eta adukira baziko dula bere, Sergi Vilanovak. Bai. Inigo? Javier Agirrek, okerrezpa naiz, Goi honenaren saria eskuratu zuen Handiagatik 2018an, argazki zuzendari bezala eta nominazio izan zuen La Trinchera Infinitagatik, ez da? Bai. Nik uste Javier Agirrek eramango duela, bai. Nik ere. Bai, dagoeneko ez du ez ustekoaren kolperik behar akademiaren argazki zuzendari sendoa da eta uste dut Akelarren egindako lanak saria jasoko duela. Eta normalean pelikula bat sail desberdinetara askotan nominatzen dutenean horietako bat behintzat jasotzen du eta ez dugu oraindik aipatugu Akelarre, beraz, honetan tokatzen da. Gugea, bain, epaimaia. Ni naiz Goia Anderea. Gregoria! Eta argazki zuzendaritza honenetik dokumental honenera Anatomía de un Dandy, Cartas Mojadas, El año del descubrimiento eta My Mexican Pretzel. My Mexican Pretzel. Nik El año del descubrimiento. Nik bai, El año del descubrimiento. Ni idea, nik ez dakit. Ze, egia da, ikusi detel, ez ez ikusi. El año del descubrimiento eta Anatomía de un Dandy hemen aipatu genulako, eta hori, beraz nahiago ez esan. Venga, nik zuen apostutik pixaturrontzeko Cartas Mojadas. Bueno, es que, hombre, Cartas Mojadas, errefuxiatuak, Mediterraneoa, gaiarengatik. Zok ikusi. Baina, El año del descubrimiento Murciako langile mugimenduen inguruan. Bai. Ojo. Vale, mantentzen dut El año del descubrimiento. Bueno, beraz, gure porra egin dugu, baina alata guztiz ere gure lehia hontan zuen iritziak ere eskatuko ditugu astean zehar, eta esango diguzu ez uste duzuen. Entzule batek dio, arratsaldeon, gidoi honenaren saria dudarik gabe Goenkalen Maria Luisa Hiltzeneko kapituluaren egileari eman beharko litzaioke. Ba ziurrenik, bai. Bai. Artelana. Ainhoa Marzol, helduko aldiogu Urrezko Globoen
gaiari edo ze gogo gabe zaude, zuk agintzen duzuna, Ez, primeran. Ez dakitzuek ikusi dituzuen edo enteratu zeaten, zertaz. Bai. Ez da nantako enteratu. Ni haut, Marzol, egia esan oso haut, nago. Ai, albiste txar bat daukatzeko, Inigo. Zer ba? The Flight atendatek ez du zer irabazi. Kaka, potx. Ta zeinek iraman du? The Crown, usted. Bueno, esango digu Marzolek, a ber. Barkatu aina, jarraitu, bai. Ez, bueno, oso gainetikan, irabazle atera dana, pixka bat izan da Chloe Zhao, Nomadland pelikulagatik. Igual Donostin ikusi zenuten? Nik ez, badakit aipatu genuela, baina ez. Nik ez da. Irabazi zitun... Barkatu da inoa, Donostiako zinemaldian oso Euskal Zinemaren gainean izan ginen, eta denerako txigun eman. Euskal Zinemaren dana ikusi genuen. Ondo. Bueno, pasatzen antikan. Eta gero eraman ditu drama honena eta zuzendari honenaren saria. Eta horrek jartzen du nahiko Oskarretarako bidean. Gero bestela... ezagutzen ez dudenarentzako audijoa bizitza guztia lan egiten pasadu emakume bati buruz pasaduna bere bizitza guztia lan egiten enpresa batian eta enpresa hau izten dutenean azten da Amerikatikan nomada bat bezala bizitzen. Eta Frances McDormand dauka eta, bueno, nahiko potentea da. Segi, bai, no, orketu. Ez, irabazi, gero, ze badakizue, Urrezko Globoek daukatela bai pelikula eta bai serieak, bueno, eske denari ematen diote saria, ez dakate inungo Emily in Paris, berdin zaie. Bai. Orduan, The Crown seria atera da nahiko irabazle serietan. Eta azkeneko denboraldi hau, bueno, Goiuri kontatu iguzu. Bueno, ez dakinantzako The Crown telesaiak jarraitzen du Inglaterrako koroaren historia eta hasi izan oraingo erregina gaztea zela eta azkeneko denboraldi hontan pixkat gehiago oinarritu dira Charles eta Diana Lady diren arteko historio horretan eta bueno, urte haietan gertatu zana kontatzen dute. Eta oso, telesaia oso ondo dagoen da, Netflixena da, eta uste dudala Netflixeko telesaik ekoizteko garestiena dana, diru gehien... Soineko oiek eta oiek, Arropa eta lekuak baita, bai, joten dianen, bai, karreska Buckingham azaltzen da, eta Londres azaltzen da, eta Eskozia azaltzen da, eta Australiatik Charles eta Dianak egin zuten bira egin dute, eta... netzako oso gomendagarria eta behaiek irabazi dute. Josh O'Connorrek Charlesen papera egiten dunak eta Emma Corrin Dianaren papera egiten dunak. Así que senarremaztek jaso dute saria. Galtzaile bezala, atera zaigu Mank pelikula, David Fincherren pelikula, 6 nominazio zitula, gehienak, eta 0 sari eraman ditu. Eta, bueno, pixka zail jartezkio gauzak Oskarretarako honek. Bai. Igual Fincherrek Mindhunterrea bueltatu beharko duke. Ze ona, telesaioi. Ui. Perdizka gehatu da. Ja, egia da. Bazertako eta ontako. Egia da. Beno, Ainoa agurtu horretik, oraindik baditugu gomendio txego batzuk, etxeko lanak pilatu etzaizkizuen ontzat, batzuk pilatu eta dauzkagu, baina pilatu etzaizkizuen ontzat, badaukagu zer gomendatua, eta Ainoa Marzole gomendatuko dizkigu. Zer ikusi badugu datorren asterako, Ainoa? Zer ikusi estrenatu direan gauzen inguruan eta antzeko gauzak, daukagu lehenengo The Assistant filminen ekarri dutela, Mitxu fenomenoaren inguruko thrillerra. Orduan hau dijoa, zinema munduko ofizina batean lan egiten duen asistenta baten inguruan. Eta bera ez da azkenik bere enpresa buruaren biktima, baino
berak hau dena ikusten du, eta jolasten du pixka bat kamaratikan kanpo pasatzen den gauza guztiakin. Azkenean kasu hauetan askotan hola dala, gauzak intuitu ditzazkezu, gauzak pixka bat aurkitu, baina ez dezu zertan ikusi dena jakiteko orteo zer gaizki da hola. Gauzat esan barri zuet, nik pertsona hori ezagutu dut. Eta gertutik gainera, bai. Protagonistaren, trailerren ikusten ari garen neska rubia hori, edo asistantzen hori, egiazko pertsona bat ere bazen, eta bueno, kontatu zidan bere garaian, eta behin idatzi zidan ikaragarri erotuta, ze trailerra ikusi zuenean konturatu zen, dela gauzako pelikul nun bere oso identifikatuta sentitzen zen, eta ikusten zituen, eta bazuden anekdotak gertatu zitzaizkionak. Wow. Ez dakit azkenean, trailer honetan nik ez dut ikusi, berak orduan erakutsi ziren hartan, edo bazegoen momentu bat nun kafe, termoa edo zerbait erortzen zen gainean, eta tipa zen flipatuten, hori gertatu egin zait. Eta bai, oso jebia iruditu zitzaion. Eta, bueno, bai, besterik gabe, nahiko egiazkoa dela gertatzen den guzti hori. I was worried for this girl. I mean, they were just like laughing about it. Can you deal with this? Hi, why me? Who was that? Wasting my time. Your mom and I were excited for you. It's a great opportunity. What can we do? Do about what? Ba, hortxe historia. Bai, hori da. Gogorra da, así que beste pelikula batek hartzen detena asko zela zailagoa da. Pixka bat komedia beltzean oinarritutako pelikula bat, Aike Galot deitzen den pelikula, Netflixen, eta Urrezko Globoetan orain aktore honenaren saria eraman du. Baina hemengo Netflixen badago? Edo estatu batutako Netflixen bakarrik? Bai. Nik ez dut topatu. Hemengoan, ustez. The court has appointed me to be your legal guardian. What? You have to come with me. And remember. Eta zeri buruzkoa da, Ainoa? Ba, hau da, adineko jendea zaharren egoitzetan sartzen duen emakume bati buruz, eta beraien etxeak saldu, eta dirua egiten duen horrekin. Orduan, bueno, Rosamund Pike pixka baten kasillatu zaigu emakume gupidari gabeko emakumearen paperean, Gongerlen ere oso paper, bueno, antzeko egiten zuen, eta emakumei gustatzaile, pila bat nola izaten den. Eta hori, ba bere inguruan komedia beltz bat. Jennifer Peterson, she's off limits. She has very powerful friends who can make life uncomfortable for you. How uncomfortable are we talking? Ba, nahi trampa egiten di Netflixen, ere Netflixen ez dago. Aizue, badakizue horri alde badauela. Posible da, aldarrikatzen dabena Netflixeko duke euskeraz nahi dauela, ez? Bai, zin genuen. Gol de señor! Ez tezu entzuten bigarren kafea? Bai. Eskapo Bai. 5 minutu lagunik gabe. Ai, ama. Ze gogorra zaren. Ba, bai, eta ari dira sinadurak biltzen, aldarrikapen hori helarazteko Netflixi, eta bai, eurek erentzun gaituzte, sare sozialetan egin dituzte gure iruzkinen inguruko eurenak, eta bai, eta helduko diegu gainera gehiagotan gai hoiei, edo gai horri konkretuki helduko diogu, ze, bai, badago hor, euskararen normalizazio eta hizkuntzaren eskubidei begiratuta, erreparatuta, ba zer borrokatua. Baina, Ainoa Marzon lagurtu horretik, azken gomendioari heldu behar diogu, Olivia Wilden pelikula bati hain zuzen ere, Ainoa. Bai, hau ez da pelikula berria, baina Netflixen sartu dute oraintxe, Booksmart, ez dakit ikusita daukazuen ja, zinedotikan pasatzen, baina oso gutxi, eta egia da, azken 2 urtetan, kultuko pelikula bilakatu dela gazteen artean, eta, bueno,
gazten pelikula gustatzen dizkienen artean. Orduan hau da, institutoa bukatzen duten bi neskatoi buruz, Amy eta Molly, beti behaien pertsona basatu dutena ikasle oso onak izaten, Eta orduan institutoa bukatzen dutenean konturatzen dira beste ikasle guztiak ereri joazela unibertsitatea behaiek bezala. Eta orduan beraien pertsonalitate hau pixka bat eroriten da, Zehatxu geha iten gure bizitza guztia ikastera dedikatzen, ez genuenean zertan hori egin behar, eta beste bizitzako alde pila galdu ditugunean. Eta orduan, bazkeneko gauean institutukoa zesta batea jotea pentsatzen dute, eta horren inguruan dijoa. Beraz, hau ere ikusterak orduan freskoxiagoa, ez da? Hau oso freskoa da. Hau da, super divertigarria. What? Nobody knows that we are fun. We didn't party because we wanted to focus. Nobody knows that we are fun. Bai. Ez daukate, ikuste zaie pelikula nola aspergarri xamar biei. Bai. But I also got a 1560 on the SATs. We haven't done anything. We haven't broken any rules. Name one person whose life was so much better because they broke a couple of rules. Picasso. He broke art rules. Rosa Parks. Name another one. Susan B. Anthony. God damn it. Beraz, bapatean gaiztotu egiten dira. Esnatu egiten dira, ez da, no? Bai. Eta hau super guai dago. Hau bai, hau etxeko lana. Venga, jartzen dizuet. Ez bai ez dute ikusi, hau da. Hau da, Garagardo eta Palomitekin ikusteko, ez? Bai. Ainhoa Marzol, etxeko lanen zerrendan egeituko dugu eta egingo dugu publikazio bat Goyen sarien ostean. Hemen gauden bostotatik, horra hori zeinek irabazi duen jakiteko. Hoi da. A ver. Eta saria zein den dea, ez dakit. Beti sarien bila gabiltza. Nik badakit. Bai? Ui. Ainhoa Marzol, Bartzelonatik zuzenean agurtu bibartzaitugu, aurrera egin behar, baina eskerrik asko zure gomendioengatik, eskerrik asko ekarritako Goya sarien inguruko iruzkinengatik, eta esandakoa, jakingo dugu, norden irabazle. Datorren astera arte. Izan ondo, datorren astelen arte, aio. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Naiz irratia. Juliette Naiz, Pauline eta Juliette bikotekoa, eta orain orkestuko dizuet borrokatu eta eman kantua. Beraz, kantu horrek aipatzen du emaztetasuna, ala nola belaunaldi transmititzen den emazte baldintza hau, nola sentitzen garen ere emazte gizartean, eta Madi Sarasuak beraz idatzi dizkigu hitzak. Iker Laurobak idatzi digu musika, eta gero aukera izan dugu ala Izaro kantariarekin abesteko kantu eder hori. Eta utza auzolana etxaldea legezaren eriotza guk orpairatu zituen meseia eta bortxa zaintzailea babeslea langile goxoa irosa gure familia naizta neoiz ez egin aitortza gure amatxi izan zen eskua eta bihotza zuen gandik jaso ditut horixe da maitasuna borrokatzeko indarra ta imaiteko
Ez da Merkeles Beyoncé, naizenaren oi hartzuna. Guri egokitu zaigu zapalduen erresuma, zapaltzaileen doktrina, krisien etorkizuna. Bizkarean senditzen dut nire erantzukizuna, zuen gandik jaso ditut horixe da maitasuna. Borrokatzeko indarra ta emaite. Arratsaldeko 5 bat oraintxe zuzenean gara bigarren kafean naiz irratiaren sintonian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Gaur arteaz arituko gara, emakumeen artean, eta gizonezko baten artean baita. Inoiz galdetu izan lotzazu zuen buruari bitarte, erderaz entre, esaten dana, arte hitza hortik ote datorren. Ez dakit, azken finean, artea bera bakarrik ez da ezer. Eta beste norbaiten begirada ere behar duelako. Bitarte, arte. Hor, nire refleksio txiki bat. Bada ekimen bat, martxoaren 8, emakumearen nazioarteko egunaren harira sortu dana, Instagramen sare sozialean hasi dana, ondorengo traola edo hashtag honen lelopean, hashtag Women of Arts Week, arte munduko emakumeen astea. Eta hori dela eta traola honen izenpean, nahi duenak, eta batez be, emakumeok, hainbat artista plastikoren lanak, denak emakumezkoak, oretu eta edo homenajeatu ahal izango dituzte euren irudi propio pertsonal edo ikusentzunezko materialaren bitartez. Bitartez, hor berriro, arte, hitza. Eta nortzuren lanak oretu edo homenajeatu balko die, adibidez, Yayoi Kusama, Niki Goyuri mesez lagundu hemen frantsesa sartzardua, Desenfol, Ilma Af Klinte, Tamara Lempika, Faith Ringgold, Maruja Mayo eta Augusta Sabach, artearen historian hain garrantzitsuak eta referenteak diren bertsioak irudikatu eta posteatu edo publikatu ahal izango ditugu. Eta, ekimen honek, gaurtik hasi da, martxoaren batetik, alegia, martxoaren 7 arte iraungo du, nire urte betetzeguna, por cierto, esaztu. Martxoak 7? Martxoak 7, bai. Ondo. Eta, apur bat lekuan jartzeko, artista hauen aipamen txiki bat, edo, laburpen txiki bat, orkezpen txiki bat ingo dugu. Yayoi Kusama, artista japoniarra, 1929 jaiotakoa. Satorretaz, bakizu zer diren satorrak? Lunares, erdera esaten dana. Bai? Satorrak pentsatzen nuen animalia. Baita nire. Euskeraz satorrak esateako, bai, Yayoi satorrez maite minduta dago txikitatik. Polka dot izeneko teknika erabiltzen du bere lanetan. Sufritzen duen gaixotasunan mentalak puntu hauek non nahi ikustera eramaten du. Eta, berak Infinite Rooms logela infinituak deitzen dienetan bizi da, bere mundu hauetan. Eta denak satorrez beteta daude. Sortzaile garaikide honen mundu artistikoak sufritzen duen buruko gaixotasunetik eratorritako ameiz gaiztoetan du jatorria, bitu nondik datorren artea, kasu honetan. Bere hitzetan, arteak suizidiotik salbatu du, 89 urte dauzka,
eta 51 urte daramazki bere borondatez barneratu zen Tokioko psikiatriko baten. Nik zuengatik ingo dut hau, baina ez aizu ze gaizki pasatzen nahi nahi zen, jaio ikusaman irudiak ikusten, ze hau behin edo behin ipatu deu. Tripofobikoak dira. Super tripofobikoak dira. Tripofobikoak, termino hori zuek asmatu bezue. Ez. Goiuri esker eskubritu nun, ze behin ekarri nun jertxe motadun bat, da esan ziten, jertxe hori oso tripofobikoa da. Eta nik ze pentsatu nun, ze tripa markatzen ditela goiuri, eta hasi zen goiuri par baten. Ez, tripofobia da, beldurra edo repulsioa ikusten dezunen irudi bat, non dauden txulotxoak edo estampatu bat errepikatzen dena, adibidez, erlauntzetan, edo jaio ikusamaren irudietan dena diela borobiltxoak bata bestean ondon, eta horrek sortzen dizu erantzun, zure gorputzak erantzute negatiboki. Nik hori pairatu eta mets gaiztoetara eraman arte. Baina nekin horrela izena zunik, uste nun ere paranoia bazala. Eta goiurik hau esan zitenen, zanun, wow, enago bakarrik. Bueno, oin suediar batekin jungo gara, Niki de Soundfeld, suediarra da, baina abizen frantsesa daukala dirudi. Bere obra garrantzitsuena, edo aipagarrienetako bat, 1976an erakutsi zen, Estokolmoko Museo Modernoan. Eta, eskultura sarkor, izugarri handi bat izan zen, Jon izenekoa, 28 metroko luzera eta 9 metroko zabalera zuen bagina erraldoi bat zen. Zulo handi bat zuen, eta ikusleak edo nahi zuenak handik sartu alzien. Kriston estandara egin zuen honek, bai prentxan eta baita garai hartan goraka zijoan borroka feministaren gizartean. Eta, aipatu dugun prentxak eskultura hau munstrotzat jo zuen, eta 3 hilabeteren barruan, eskultura hau museotik erretiratu zuten. Sarkor eta atera kortzoritxarraz. Bai. Eta, hirugarrena, Hilma af Klint, suediarra hau ere, arte abstraktuaren aintzindaria izategatik da ezaguna. 1906an sortu zituen bere lehen kuadroak, Vasily Kandinsky, Piet Mondrian eta Casimir Malevich baino lehen. Klinten kuadroak ez ziren 1986 urtera arte ezagutarazi artistak berak eskatuta. Bere azken borondatean, hori izan baitzen bere naia, bere obrak bera hil eta 20 urte pasatu ondoren erakustea. Kontua maitzeukan, bere lanak garai hartan ez zuela behar bada harrera ona izango. Ez zuen eksposiziorik egin eta ez zuen mugimendu sozialetan parte hartu. Tamara Lempika margolari poloniarrak, art deko estiloren ordezkari nagusienetariko bat da, Hollywoodeko izar askoren artista fetitxea izan zen, emakumezkoen biluziak margotzen zituen, familia beratzekoa zen, eta arrakasta izugarri izan zuen Europa mailan, batez be, Frantzia eta Estatu Batuetan. Bosgarren bat badukagu Faith Ringgold, afroamerikarra, Harlemen jaio zen, 1980an, aktivista Estatu Batuar hau, bere edredoi edo koltsa narratiboengatik eginda ezaguna. Emakumeen giza eskubideen alde borrokatu zuen, eta nondik etorri zitzaion koltzen asunto guzti hau, behin Amsterdameko museo baten bizitan zegoela, Nepaleko egunez liluratuta, Afrikako emakumeen esklabutzan oinarritutako istorioa kontatu nahi izan zituen koltsa hauetan irudikatuta. Eskultoreare izan zen. 6. postuan, Maruja Mayo, margolari surrealista espainiarra, Lugon jaio zen, 1992an, 1927ko belaunaldiaren artistetariko bat da, Federico Garziaren lorketan, Federico Garzia Lorcaren hitzetan, emozio, sentsualitate eta imaginazio gehien zituen kuadroak beronek margotzen zituen. Wow. Eta Federico García Lorcak esaten zuen, kuadroak munduko edertasun guztia begietan bilatzen zutela. Jode, bada, Beraz, aipatu ditugu
Jaio Ikusama, Nikki Sanfol, Hilma af Klint, Tamara Lempika, baita Faith Ringgold, Maruja Mayo, eta amaitzeko 7. bat ere baduzu, Augusta Sabas. Augusta Sabas, Floridan jaio zen, eskultore bat izan zen. Harlemen errenazimendua izeneko mugimenduaren ordezkari nagusienetariko bat izan zen. Eta afroamerikarrek osatutako, komunitate bat zen. Jazz, literatura eta margolaritza nabarmendu ziren sorkuntza artistikoak zeuden bertan batez be. Eta artista internazional guztiak aipatu ditugu, eta azkenean, por fin, artista euskaldun batekin joango gara. Malen Agirre, Arratsaldeon da mila esker. Arratsaldeon. Ongitorri bigarren kafera, okerez panaiz bigarren ez? Bigarren ez. Aurrekoan kafe hartzeko aukerarik ezkenuen, eta gaur ere ez du kaferik hartu ere ingoz, baina. Ongitorri bai. Utxune hau, Pantenek babestutako utxunea da. Pantone, bai, hori da, Pantonek. Fari barizen hilea ondo jartzen, eta bagoaz artearen mundura. Pastel elitu naiz baita. Pantone. Malen, uste zure aintzindariak ere nahiko artistak diela, ez? Hor, zure jatorri artistikoa nondik dator? Bai, egia esan, nik txiki-txikitatik dakator oimena arte munduan eta, uste ja hortik anatorela, ze sormenez inguratuta gogoratzen den ere hortzero guztia. Gurasoak, irakasle izateaz gain, egun horakotasunean oso sortzaileak ziren, gauza txikietan, gure bizitza polita goiteko oso sortzaileak ziren. Mendian bizi ginen, orduan, aitak adibidez bere garajean tailerrat montatu zuen egurrezko muebleak eta iteko, etxeako, amak mueble horiek gero pintatzen zituen lore txikiz, kolore politez, gero ni gogoratzen den ere txikitako gelako pareta bat adibidez, koloretako marrazkiz eta paisaiez ere apaindu zuen, eta dia detaile txiki asko, baina azkenean horrek eraikitzen du baten izatea eta baten barrua, eta hortik badatorkit. Esan beharra dau, Malen artista polifasetikoa dela, hau da, kuadroak margotzen dituela, kolasak egiten dituela, tekstilan ere bazabiz, hau da, adibidez, zapiak egiten dozu, arropa baita, zer gehiago. Oaingoz hori, ez? Eskultura inaiz pixkatorra ber ikutzen duten, baina oaingoz hori, nahikoa dakat. Malen, ez zu kasualidez izango horrelako tutorial bat kolaxean murgiltzeko 10 bat minututan, ze Maria Romero Laspiur gure lankideak horreko astean jarri zizkigun etxeko lanak. Ostegun honetan daukagu azterketa Mariarekin, eta ekarri behar dugu etxetik kolax bat bakoitzak. Benetan? Bai, eta klaseak behar ditugu. Bai, importantena disfrutatzea da prozesuakin. Erresa da esatea, Gaizki hasi gea. Gaizki hasi zea, borroka naizea. Ez que gaina, hau zizut kontatu. Baina ni haitu nintzen, hartu nituen aldizkari batzuk, eta moztu nituen, hemen bidan lore hau zepolitia, eta hau bizikleta hau jarrikoet, eta zepolitia. Eta hurrengo honen bueltatu nintzen etxea, eta nire amak intzun... Dena bota. Benetan? Bota intzitun... Ai, Marian. Eta basuran, baina etxean dazkazu, ez horiek desagertu zean, eta hasi naiz berriz. Egia da horrek sortzen du lalako frustrazio bat, ez? Berriro hain ondo egingo ez tezunaren sentsazio hori. Igual hobetengo ez du. Bai, hori askotan pasatzea, zerbait idatzi... Egia da, baina abia puntua bada frustrazio puntu bat, ez? Zerbait idatzi duzu, da ikaragarri hona denaren sentsazioz, eta galdu zaizu. Jo, nahi hoieiten gabe pasatzen zait kuadroekin adibidez. Ondo dijo, de repente, bum, zerbait iten dut, eta venga. Eta ze gertatzen dago momentu horretan? Osa, esabatu inber duzula edo berriz hasi behar zarela? Segun zertan adibidez kuadroen kasuan, bera oain dela gutxi pasazaita adibidez kuadro, oain justo pinturakin nabil gehien bat, ez? Estudio berri bat hartu dut, eta aukera ematen dit, aspaldi nahi izan dituen kuadro handi horiek sortzeko. Eta oain dela gutxi pasazait batekin, primerantzi joan, egia da nik oso modu intuitiboan lan iten detela. Orduan, hasi nintzen guztua disfrutatzen ez dakiz, eta pixkar soso ikusten nun, eta ez dakit nola beltza hasi nintzen sartzen, iluntzen, borratzen ez da, borratu ere ezin da, baino. Eta orduan, iten dezuna da estudioa itxi, etxea jun, da hurrengo gunean bueltatu, eta venga, berriro hasi, ze bestela. Eta kuadroetan esaten duzu, kolasak egiten duzuz, kuadroak bai egiten duzuz,
Kolaxa gainera, kolaxekin hasi zinen, ez? Batez ere. Bai. Bueno, hasi pinturakin hasi nintzen. Nire lanian importantena eta beti hasieran modu inkonstientego batean eta gero konstientego batean kolorea izan da. Koloreak bideratu du pixka nire lana beti. Eta hasieratik txikitatik koloreakin ibili naiz. Gero, nire beti gustatu zen pintatzea eta orduan ikasketa pixkat horrea bideratu nituen, arte ederrakin nuen, eta hor bai teknikoki ere pixkat marrazten ikasi nuen, eta baina bai egia da, hasi nitzela probakiten, arte historian eta artista ezberdinak eta hasi ginen ezagutzen, eta ikusi nituen Roxen berbezalako artistak sartzen zituztela, testura ezberdinak, tela zatiak, irudiak, eta probakiten hasi nintzen eta asko disfrutatzen nuen. Orduan egia da, horrekin kolaxeakin hasi nintzela lehenengo kuadro handienak kolaxeakin. Bai letrak ere sartzen nituen eta baita ere material desberdinak, eta asko disfrutatzen nuen. Jolas moduan hartzen nuen. Hori da. Esaten duzu kolaxeak edertasuna bilatzeko, edertasuna bilatzen da biela, ez? Batez estetikoak direla, eta aldiz kuadroak direla barrua saltzeko zerbait, eta horreit igual hasi zinen beltzez, ez? Hor ilun guzti. Ezakitze pasatzen hor, baino berriro borratu indet, eta guain jarri dago. Vale, argitasuna bilatu duzu. Bai. Eta, esan dugu kolaxak jolastiko erabiltzen duzu zela, behar bada zure ametsen edertasuna islatzen dutelako, zure ametsak adibidez hasikerako expo bat izan zen, ez? Bai, wow. Donostiko kotaoen, ez? Eta beste look guztiz diferentea zen lukan, eh? Bai. Paseu di urtiek, orduan. Bai, desente, bai. Eta gauza asko pasadia baita ere, eta azkenean, ni beti nabil pixkat bilakaeran, ez? Eta azkenean gauza berrien bila eta evoluzionatzen, eta egia da urtik honea gauza asko aldatu dila, baina egia da, oendikan, nik nire lanean adibidez, bi bideo oso markatuta dazkat, bata da abstrakzioa, kuadroen abstrakzioa, eta gero estadetikan estampatuak, orduan, zuk aipatzen dezun ametsen munduko eta kolaxen mundu hori pixkaten ematen dut estampatuen mundura, ze bai da igual irudi estetikoagoa, edo bilatzen detena da zerbait politagoa, edo esango nuke zerbait jantzeko edo nortasun bat emateko bide bat bezala. Kuadroen kasuan bai ikusten dut dela lan bat, gehiago nire barne begirada bat, eta bai, ametsen bidea izan daiteke, ni bietan ikusten ametsen idea hori, baina igual kolaxean eta kasuan bai ikustetela gehiago jolas moduan eta pixkat disfrute moduan bezala. Hori da, bale. Eta, bidaiak ere hor dauzkazu ez? Bai, desente, bai. Bidaiatzea gustatzen zaizu da, azkenean zure lanak, beste bidai mota bat da, ez? Eta, aipatzen zu Patagonian egin zen duen... Nondi da, hemen da nadakigu. Patagonian egin zen duen bidai bat, eta, etzen eukan uste kamerarik edo telefonorik, galdu egin zen duen. Eta hor duen idazten. Alde batetik, Bai, horri esker egia esan, izan zen, erabat lehenengo aldiz deskonektatzea, eta nerekin bakarrik egotea, eta hasieran egia da, genuen furgonetat zar bat, eta egia esan ordu asko eta asko bidean, eta azkenean Patagoniako bidea oso luzea dira, eta oso ordu asko behar dira. Eta errepideak nahiko iguala dira, aspergarritxoa da. Goiuriria aitzaki emango dio nerekin sartzeko, eta txistak egiteko, baina lehenguan, lagun batekin izketan, bera, desente heldugoa da, baina itzeiten genuen honin inguruan, nik gogoratzen dut bidaiatzea mugikorrean daturik eta deirik egiteko gaitasunan etzen nuken hartan. Mugikorrak ez duen ezertarako balio. Eta joaten ziren atzerrira, eta zeunden atzerrian, jendari galdezka, mapatatik tiraka, lekutan galduta, beste modu batea bizi zenun bidaia, ez? Bai. Bizi zenun, gehiago bizitzen dezu momentu bakoitza, eta askoz konstien, nikoain bidaio gogoratzen dut, baina beste bidaiatzen askoz Garbi. Bai, garbigo, momentu bakoitza disfrutatu inen asko. Eta pila bat idatzi zendulako. Pila bat, bai, zeinakan besteik horren. Pentateukoa, ez dakit, hainbeste horri alde idatzi zenun. Bai, idatzi, eta gero horrere kolaxa egia da, bidaia guztietan beti eramaten dut kuadernotxo bat, eta beti juten naiz nire gauzak idazten, eta baita ere sartzen ditut marrazkiak, kolaxak, adibidez, igual herritxika batean ikusten baldin badet ez dakiz elore, osto bat, hori da, edo ez dakit edo zer gauza. Bitu, ze hona dan, askotan mugikorra alde batera guztea, eta... Bai.
Eta beste bidai aipagarri bat, ez? Paris. Zer dauka Parisek? Ba, ez dakitze erantzun horri egia esan. Estetika gustatzen ez, Parisen estetika, baina ideal hori, Gero ere, askotan jun izain naiz, egia esan oso puntual jun naiz. Jun naiz 3 bat aldiz, usteet, izan dira oso bidai laburrak, baina asko gustatzen zait, ez dakit den nire ideia romantikoa, edo benetan nola den, baina asko disfrutatzen dut juten naizen bakoitzean, ba bertako estetika, koloreak, oso elegantia eta oso senzillo iruditzen zait. Hau da, nola gutezara kaletik, Garibidez Parisko kale batetik kuaderno batekin, edo... Ez, kuaderno normalien bidai luze bateako edola erabiltzen dut, baina bestela ez. Ba, juten naiz, oain hori, mugikorrak, azkenean datu guztiak ordazkat. Eta bestela, dena buruan juten naiz, artxibatzen, eta gero ja lan egiteko momentuan, ba, gauza horiek nire interpretazio egiten dut, eta saiatzen naiz islatzen, hori. Ba, jasotzen dituten datu guzti horiek. Eta, modan ere, hasi zinen oin dela denbora bat, zure lehen urratsak ematen ez, tekstilan eta estampatuak, Pegasusen, estampatu zeuk egin duzu. Gargo izan redakziontan, bat baino gehiago, orokorra esango, bat baino gehiago, bisa txartela ateratzear izan gara. Hortxe zigo dut. Ez gaitu gara komentatzen. Bueno, itzengo dugu. Igual, presingo igulo hain dikin. Gauza, ederrak dazkazu. Eskerrik asko. Bai, benetan, harrigarrizek. Eta, adibidez, mundu berri hauet, honetara, teknologiarekin eta nola moldatzen zara. Teknologia berriekin egiten dozu lan, edo, klasikoago gazara? Oain dela gutxi arte oso klasikoa izan naiz, oso papera tarkatza izan naiz. Baina pasazitzaidan, nik arte derrakin nuen, eta gero... Valentziago museoan zen kurso bat, eta apuntatu nintzen, eta hor, irakasle marabillosa bat tokatu zitzaidan Gabriela Muñagorri, behare diseinatzailea eta artista da, eta proposatu zigun bakoitzak gure lan bat eramatea, eta eraman un kuadro bat nakana, eta esan zian, malen, estampazio munduan ez dezu pentsatu, eta ni baizea baino nola, eta esplikatu zian pixka nola zen prozesua, eta karo ordenadoria sartzen zen hortan, baino ez ezaguna. Eta hortikan aurrea ja hasi nintzen pixkat investigatzen, eta inedin egin nuen estampazio kurso bat, eta hor ja pixka bat hasi nintzen ja gustoko go bezala hartzen mundu hori, eta herramienta bezala hasi nintzen erabiltzen, orduan oain iten detena da, bi gauzak uztartu iten detena da, eskuz marrazten dut, eta gero ordenadore bitartez txukuntzen dut, eta errepikapena egiten dut, gero hortik telara pasal izateko, edo paperera, edo zein nazaleratara. Bale, orduan, zure lanak normalean, enkarguak izaten dira, edo enkargu zeire egiten dozu lan? Bai, estampazioen asuntoan, oain arte enkargu zain nahi ziten. Oain pena da, oain txein ditut bi markentzako goza oso polita, baina ezin di erakutsi eta pena dakat, bai. Ze influencer da, noi? Proiektu berri bat daukat baina ezin dizut. Proiektos nuevos, coming soon. Markatu, orain horrek izena du gauzatxoak. Gauzatxoak datoz. Bai. Ze ondo bat zorionak? Enkargu ziten ditut, gero egia da kuadroen kasuan, hasiera baten hasi nintzen, behar hori sortu zitzaidalako, pintatzeko eta gogo hori, eta bai izan dela batzutan, igual sare sozialetan, lehen aipatu duzun bezala, hasi nintzen ordenadorekin hasi nintzen, baina gero ere nahi gabe, Instagram eta Facebook eta horien bitartez, egia esan, kliente dexente atea zaizkit, eta horrekin lanean nabil, orduan, jaba irabiltzen dutela herramienta bezala ere lanerako, azkenean ere lanen eskaparate da, eta enkarguak eta zaizki dexente baita. Orduan, igual iten dut kuadro bat bukatzean argazkia igo, eta igual bat ematik gustatzen zaio, edo horren bitartez enkargu bat iten diat, eta orokorrean enkargu bitartez zain naiz, bai. Eta zu zara zure presa edo beste lankide batzuk ere? Oraingoz ni naiz, baina beharko de laguntza laizter, bai. Jo, Bai. Nik nire etxea lortzen detenen, hemen batzutan iten deten bat deialdia, alokairu bila nabil, ez dut zer topatzen, mesedez, norbaite bali dauka etxe bat, ola presionen deitu. Goatu entzuleak. Orduan, nik maleni deituko diot, ze, esan dezu estampatuak, kuadroak, baino, paretak.
Pareta. Guau. Guau. Ze politak. Bai, eskerrik asko, mila esker. Streaming bidez jarraitzen dunantzako, guaintxe jarriko dugu hemen argazki bat, hau da, logela bat, egon ikusten da. Bale, bakitzen esatezun. Ze politak. Eskerrik asko. Toki estudioakin elkarlanean indakoa. Bai, gero, dekorazio txaskokin nahi naiz lanian. Bai, azkenean kliente asko daude, nahi dutela zerbait, esklusiboagoa edo bakarri behaieko eukiko detena, orduan, deitzen diate egia esan. Oso desberdina da, lan egiteko modua kuadro bat iten dezunen adibidez, edo badakizunen norbaiten etxerako dala, zuretzako da, eta zure etxean geratuko da, betiko. Oso desberdina da. Adietzen kargo bat iten detenean, bai estampatu bat baldin bada edo kuadroa izan da ere, nolak hitzeiten duten klienteakin eta pixka ja markatzen ditugun pauta batzuk eta nahi batzuk, orduan ja pixka bideratuta da lana. Orduan ja lanian hasi aurretik ja pixka badakin nola jungo den. Niretzako denean adibidez, gauza aldatu iten da. Ez da, askotan neon berdet denbora ditxente pentsatzen, bueno, egia ni etengabe hain naizela informazioa sartzen ere barruan, baina niretzako denean askotan pintatzen hasten naiz eta ordun hasten zait sortzen lana. Goiori, guk badauzkego hemen pare eta pare bat ola zerbait egin behar dotan. Bai, ez? Bai. Faltaiak ez duzen. Bueno, ez Marian ideia zan kolaxak itea guk pareta hontan jartzeko, baino... Oso idea hona da. Kolaxak ikusitakoan pentsatuko dugu. Ideia hona da. Kolas guztiak nahaztuta igual oso gauza polita daiteke, Berez, helburua zan laminak gutxinaka eskuratzen joatea eta pixkanaka osatzea, eta gero, lehenkoan mitxatu nuen gure postalen lehia ere martxan dugula. Eta postalekin ere osatu dezakegula muraletako bat. Zuek hasi, gero batako dia gauzak. Eta gero, geratzen den pareta hortan esango du, bale, hau dena, osagi guztiak hemen daudela maia, pareta hortan ze ikusen duzu, amaia horrari da kamarari bateria jartzen, malen berriz ere ikus ezagun, horregatik etorri zaita maia, ez gauza askotan ari ginen. Baina, behin osagai guztia dauzkagula, malen galetuko digo, malen, noen pareta hontan, beste hortan, ze egin dezakegun. Mana izutenean, ni gustazko. Jose ondo. Eta, bueno, oindala gutxi amatxo izan zara, ez? Bai. Eta, bueno, ez dakit amatasunak ze eragine izan duen zure esforkuntza edo zure esformen prozesuan. Eragin desente, egia esan, bai. Desente ze egia da, bueno, ama izan arte, asko naizela kanpora beira asko bidaiatu dut, urte askotan zehar, asko ikusi dut, eta inspirazio asko bilatu dut kanpotik. Eta oain ama izan naizela, sortu zait behar bat pixkat nire barrura gehiago behiratzeko eta ni gehiago ezagutzeko. Gero ni nire semeai ere, pixkat nire alde hoberena eman alizateko orduan, baina hola pixkat... Barrura begira. Bai, ez begira, ez da... asko, ez den nahi ez dara asko analizatuta asko zertu, baino bai hain naizela kaso egiten nire barrutik atatzen den horri. Bai. Jose ondori bekriston ikasketa, nik ustut ezken... Bai, nik ustut beharrezkoa dela. Guztiz. Eta nik konturatu nahi zoain arte bili naizela gelditu gabe, eta oso importantea baita ere, ze konturatzen naiz oain itein duten gauza asko, ikusieten guzti horri esker dela, baina bai egia dela, azkenean norbera barura beratzen denean gauza potenteenak hortik ateatzen diela, ze azkenean, bueno, nire kasuan behintzat, nik gehiena betetzen hauna hori da, oaingoz. Nik osa nabarmendu nahi dut bai, nik ez dakit zure begiradan ikustet, ume baten begiradan, ume baten ilusioa, pasioa, izugarri pile bat, kriston mundu handi bat. Eta bai, oso sentsazio onak transmititzen duzuz. Bai, Josuz, eskerrik asko. Gehiotoriko naiz. Nahi ez dunean. Kafean ez du gastatzen, emakume honek ez izakit. Bueno, aipatu dugu proiektua euskazula, lana ere blai, ez, desenteko lana. Bregia da bain, amatasuna eta zitzaiten eta, karo, txikiakin oain, pixkat urdutegia eta ere pixkat antolatu inberdetze, klaro, leheno denbora guztianakan, baina oain pixkat hori ordenatu gora eman berdet, baina, bueno, hain naiz pixkanaka, dene ezin da iritsi, baina pixkanaka bai. Eta, bueno, bukatzen juteko galdera harinak egingo ditutez, herrialde bat. Herrialde bat? Florencia. Erreferente bat, artistaren bat. Monet. Eta garai bat? Mugimendu artistiko bat? Mugimendu artistiko bat, edo ez.
ez dakit erdiaroa, edo... Impresionismoa. Impresionismoa. Bai, monet esan dut baita ere baina. Agurtu inbarko dugu, Malen. Agurtu ingo dugu, eta... Guk ere ingo genuke Midnight in Paris bat, berak Parisen egindako bidaia horietan murgildu, eta impresionismorantz salto egin, baina monetekin bat egin Parisen. Ez dugu Parisen bidaia egingo denboran eta Florentziara joan, beraz? Florentzia ekuaziotik kanpo utziko dugu. Baina egongo da Florentziako artistan bat olako kutsu italiano ematen gaiari. Federico! Federico, cosa fai, Federico? Malen Agirre Sarasua bigarren kafea hartu duzu, ez dira inbeste izango bigarren kafean bigarren kafea jadanik hartu dutenak, 162. Saioa dugu gaurkoa, baten bat izango zen, ez? Haze horea, gurea. Taneria. Bai, benetan. Baina horrek esan nahi du, abiatu dugula 3. kafearen garaia. Ziona? Impresionismoaren 3. kafearen garaia. Etortzen eizenako ja mural eginda, kolaxak. Kolaxa eginda. Jaia, pareta definituta, orduan negozioa zitzingo dugu. Mila esker, Malen. Mila esker. Zuri. Eta zek entzuleok prestatu, postalen inguran hitz egin bardo eta. Eta entzuten ari zareten hauek, ibilbediko lagunak, orain bat gara kantuarekin adia asteazkenean, gurean izango ditugulako elkarrizketa akustikoetan talde iruñarra hementsi izango da. Kantatu ezin gaur kantuan duzu zara naiz gara gainetik soilik izarak gaur kantuan duzu orain bat gara bihar kantatu ezin gaur kantuan duzu zara naiz gara gainetik soilik izarak gaur kantuan duzu orain bat gara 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 bihar kantatu ezin gaur kantuan duzu zara naiz gara gainetik soilik izarak gaur kantuan duzu orain bat gara bihar kantatu ezin gaur kantuan duzu zara naiz gara gainetik soilik izarak gaur kantuan duzu orain bat gara Eta azkar abiatuko gara. Bauzkagulako orainik gauza mordoa kontatzeko bigarren kafearen 162. Hontan, ez dirudi astelena denik, zegu ostiral giroarekin gara. Lehiaketa bat dugula martxango, Juri, gaur sare sozialetan ere jakinarazi dugu gure entzulei. Oso azkar, hili kafe makina zizkatzen ari gara, parte hartu nahi duzue? Nola ez ba, guk bai, baina ez digute uzten. Azkar, parte hartzeko bidali zuen postalak, Rondia kalea 15 Tolosa, 20.000 Gipuzkoa, Euskal Herria. Listo? Rondia kalea 15 Tolosa, postakodea 20.000 Euskal Herrian, bai, Gipuzkoako lurralde historikoan gara. Eta zuen postala jasona ditugu edonolakoak nahi duzuena kontatuz, baina gerora guk epaimaia osatu, hau streaming bitartez emitituko dugu bigarren kafearen ordutegitatik kanpo, gure tweetslariek jarrai gaitzaten, eta hortxe baloratuko ditugu sormena, poetika, estetika, hautatutako postala, gauza asko dozkagu. Eta Malenek patu dugu bezala, horretzen jarriko ditugu postalak. Eta konpondu dugu lasai, norbaitek esan digo jartzuna dago, ez da zer gertatzen. Berriz ere ondo entzuten gaituzue. Baina exagerau, zu bai exageratua! Federico! Federico, casa bai!
A ber, normala da, Amaia iritsi da berriro bueltan, eta esan du, mikroa, gauza asko dauzkadala kontatzeko. Bai, danak horrik hemen. Baina guke aurrera egin beharren atzera egin behar dugu, gauza xarretara edo egin behar dugu salto. Bai. Hizkuntza zahar baten inguruan aritu behar dugu eta. Amaia Resendek dakar guri hizkuntzaren aideen eta mitoen inguruko reportajea. Bai, izan ere nahi txikitatik txundituta ni gehatzen naiz euskararen historiari buruz dakean gutxia, nien ez filologa ez ezer, baina bueno, eta historiari buruz dakean gutxia gogoratzen dudanean edo noizbait elkarrizketaren batian izpide izan dudanean euskararen historia edo euskara bea, benetan harritu iten naiz eta txundituta gatzen naiz. Europan hitz egiten dien hizkuntza gehienek ez bezala, euskarak ez dauka jatorri indo-europarrik. Ez dago antzekoa kontsidera daitekeen hizkuntzarik. Europako hizkuntza zaharrenetakoa da guria. Eta sustraiak 8.000 urte inguruko ibilbidea dauka. Hizkuntzalariek azken 3.000 urteetako historia aztertu ahal izan dute, lehendik hainbeste informazioa ez zekeretelako. Eta gaur egun, Europan, 3 hizkuntza familia nagusi daude edo koka ditzakegu. Indo-Europarren familia, eta bertan daude germaniar hizkuntzak, erromanikoak, eslaviarrak, baltikoak, zeltak eta greziera. Gero beste familia bat da hizkuntza uraliko eta altaikoena, eta azkenik dago euskera, beste gabe. Aideri gabe, antzekori gabe, familiari gabe. Bakarrik. Hoxe. Eta euskararen jatorria ez ezaguna da, teoria ugariren izpidea izan da, hizkuntzalari askoren interesekoa, baina ez da izan ondoriorik, erantzunik, edo teoria segururik emateko gai izan den aztergaia edo. Zitu inoiz benetako edo zientziak frogatutako ondoriorik atera. Eta lehen aipatu bezala, historia oso luzea dauka euskarak, eta aiderik aurketu ez zaionez, hainbat hipotesi sortu dira euskararen jatorriaren inguruan. Eta hipotesi horiek aurkeztera zatoz? Bai. Daude hipotesi, historia lotura batzuk serioago diena, azterketa sakonagoa, filologiaren ikuspuntutik ez, zeatikan, benetako ikerketa sakon bat eduki dutenak, eta gero batzuk, bueno. Bigarren kaja betzela, batzutan super serio jartzen da, eta bestetan, tontakerik esateiteu. Hoxe. Eta, serioa dienak, dia Eusko Iberismoa adibidez, Iberiera herri indo-europarren inbasioan aurretik Mediterraneoan hitz egiten zan hizkuntza zan, eta euskarakin fonetikan eta bazitun antzekotasunak. Eta horrela sortu zen hipotesi hau, bino, ezin izan dainez frogatu eta oraingoz ezingo da. Gero berearekin ere lotura izan du, lotu indute, hitz batzuen antzeko itxuragatik eta ere, baina hau ere bertan bera gelditu zen, zen naiz eta zenbait adizkiren erabilera antzeko izan, teoria hau etzan baliozkoa. Eta Kaukasikako kartveliar hizkuntzekin, ez dakitela ondo esaten deten, baina eskezetin joan topatu honen fonetika, orduan. Nola? Kartveliar. Perfecto. Bai, frantzesa badit, kartvelier. Baina horrela, karteliar. Bueno, horrekin ere, erlazionatu dute. Tipologia mota berekoak omen dira. Baina, hontan ere, teoria oinarririk gabe gelditzen da. Eta, hauek izan dira, gutxi gara bera, serioenak izan dienak. Baina, lehen esan deten bezala, badaude beste hipotesi, teoria, lotura batzuk, igual, ez dienak hainbesteko sinisgarritasuna, igual, ez dakatenak. Eta onartian dago, The Gods Themselves, jainkoek beraiek, Isaac Asimovek, 1972an argitaratu zuen eleberria.
Bertan, Bronovski delako ikertzaile bat agertzen da, eta etrusko hizkuntza ikertzen ari da. Etrusko da, gaur egungo Italiako iparraldean hitz egiten zen hizkuntza hil bat. Eta hau ere, aidetasunik gabea, arkaikoa eta indo-europarra ez zen hizkuntza zen. Bronovski pertsonaiak bere jatorria ikertzen zailtasunak ditu, eta halako batean euskararekin lotzen saiatzen da. Iberiar penintsularen iparralde eta Italiako iparraldearen artean konexio kulturalak topatzen ditu, eta etruskoa eta euskara zelten aurretiko hizkuntza batetik etor zitezkela azaltzen duen hipotesi arrakastatxua aurkezten du eleberri honetan. Baizik doni bane garazin, San Sebastianen arroz nintzen, ta etxeko Donostin. Baina eleberrietatikat Jorge Alonso García historia ikerlariak ere lotura hau defendatu du. Hau da, bere ikerketek lotura hau defendatzen dute. Eta etruskoa itzultzeko giltzarria euskera dela defendatzen du. Adibidez, atin etrusko harritzak atean esan nahi duela dio. Arnaiz bilenarekin batera, euskararen hainbat aide topatu ditu, etruskoarekin egin duten bezala. Haien artean aintzinako Egiptoera, Hititera, Sumeriera, Mesopotamiako iparraldeko Urriera, Mesopotamiako hegoaldeko Sumeriera, Elameko hizkuntza sumertarra, Ugaritera eta Akadiera hizkuntza semitikoak eta Feniziera hizkuntza semitikoa ere, hebreeraren senide hurbila dena, euskararen aideak direla defendatzen dute bi historialari hauek. Ez da egia ez dela hau Euskal Herria, zurea ala nirea, zarra berria, ze herri da hau ez bada Euskara herria. Filologia guztiz alde batera uzten dute bi ikerlari hauek eta euskara erabiltzen dute aintzinako zenbait hizkuntza aipatutakoak bezala deszifratzeko, Egiptoera adibidez. Ezagutzen duzue Hammurabiren kodea? Bakizu zer da? Zein? Hammurabiren kodea? Hammurabiren. Hammurabi izango da. Suposatzen dut. Ez. Bueno, Babiloniako zuzenbide testu bat da, Kristaurretik 1750 urte inguruan, Hammurabi Babiloniako 6. erregea zenak sortu zuena. Eta gaur egun Louvre da, Juri? Perfecto, Louvre museoan dago eta ezagutzen den lege bildumarik zarrena da Hammurabiren kodea. Hau ere, interpretatu indute eta haien interpretazioak dio hileta testu bat dela. Euskararen aide den hizkuntza batean idatzita dagoen. Hileta testu bat dela eta ez dakala zerikusirik lege edo arauekin. Ez, badakizu esan nahi duen horrek. Hori euskeraz da, bi pertsona badoazenean heriotzaren biak batera konturatu gabe eta biak hiltzen dira. Amura, bi doaz. Eskerrik asko Putzela. Txalo, bero bat. Amura bi bat egitea, pertsona bat norbait erakartzen aritzea eta bi pertsona erakartze seinale horietara doazenean. Amurabi. Zu baino azkarrago ibili da Marko, eta berak dio, euskera ote da Europako collage artistikoa. Ze bolita. Eta iritsi darkak usio zer galdu dut. Arrapazan! Lege bilduma honekin edo, induten interpretazioak hori dio, eta gutxi balitz, lehen aipatu dugun etruskoa edo iberiarra ere, euskararekin itzul ditzakete, bi ikerlari berezi hauek. Eta, euskerak ez duela aiderik, ikusi dugunez, bilatzen ez ditugulako izango da. Ze Mesopotamian, Italian, Europako iparreki aldean, eta beste hainbat lekutan topatu dituzte gure euskal arbasoak, bi ikerlari hauek, Egipton ere. Eta egia da, ez direla egin diren ikerketa fidagarrienak eta nahiko kritika zorrotzak izan dituztela. Baina, badez guk izendatu dugu gure Kleopatra, eta bigarren kafeko Kleopatra Goiuri izango da. Beak esan da, Izendatu dugu ez, beak autodesignazioa egin du. Somewhere
gure Kleopatrak hitz egin behar digu. Eta ez edo zerri buruz. And the dreams that you dare to dream really do come true. Someday I'll wish upon a star and wake up where the... Irudimenaren aberrietan murgildu behar dugu Goiuri Ezeizarandiarekin. Zer dira irudimenaren aberriak, Goiuri? Entzun. Hain liuragarria den herri bat, non bisitari guztiek betaurreko ilunak eraman behar dituzten begientan kalterik ez eragiteko. Marmolezko horma itzel batek mugatzen duen herria. Eta horman eguzkiaren argitan distira egiten duten esmeraldak daude. Hormak lauate ditu. Denak urrezkoak. Aitzurdinezkoak dira halaber, harribitxiz estalitako eraikinak, espaloiak, iturriak. Bertan ez dago pobreziarik ez krimenik. Eta bertako biztanle guztiak zoriontsuak dira. Gustatuko litzaizuke horrelako herri batan bizitzea? Ze utopikoa. Herri hori Esmeralda hiria edo Emerald City da. Ozeko aztia, Mago de Oz edo Wizard of Oz liburuetarako sortutako unibertsoa. Esmeralda hiria, Esmeraldetako hiria bezala ere ezaguna, Ozeko lurralde magikoaren hiriburua da. Lurrauen erdigune zehatzean dago eta baldosa horien bidetik iritsi daiteke bertara. Dorothy Gale eta bere txakur txiki Toto, Kansasko bere baserritik Ozeko lurraldera joan zirenean bere izeba eta osabarekin bizitzera, 9.654 eraikin eta 57.318 biztanle zeuden hiri hartan. The wizard, the wonderful Wizard of Oz. We hear he is a wizard of wiz, if ever a wiz. Eta Goiuri olatu aparren dabil berriro. Esmeralda hirian bizi direnek zetazko arropak eta urrezko eta zilarrezko botoiak jazen dituzte. Biztanle guztiak oso pertsona zoriontsu eta asebeteak dira eta ez dute kezkarik. Esan dugun bezala ez dago krimenik, indarkererik, pobreziarik edo eriotzarik. Hiria eder eta distiratsu mantentzeko eta elikagaiak lortzeko lana beharrezkoa bada ere, inork ez du bere denboraren erdia baino gehiago lan egiten. Eta jendeak jolasez bezain beste gozatzen du bere lanaz. Horrela imaginatzen zuen L. Frank Baum idazle estatubatuarrak hiri perfektua. Ozeko aztiaren unibertsoko 14 eleberri idatzi zituen Baumek eta guztietan agertzen da Esmeralda hiria. Dirudienez, krimenik ez, eriotzik ez, ez dakit oso nadan, ze betirako bizitzea, ez dakit. Lan gutxi, jolas asko, luxuzko arropa, hori guztia ondo dago, baina gauza oso garrantzitsu bat falta zaio perfektoa izateko. Badakizu zer? Itxasoa. Fa un temps que et sento i no t'entenc. Horregatik agian, Salvador Espriu idazle katalanak beste herri bat asmatu zuen bere olerkietarako. Sinera, Salvador Espriuk bere obretarako sortu zen mundu mitikoa da. Hasiera batean bere haurtzaroaren sintesia den mundua. Atsegingarria zaion munduarena, baina baita bere obrako gertaera guztiak gertatzen diren mundua ere. Sinera itsasartzeko herri bada. Sineran artzifres berde ugari daude, itsaso baretuaren mugan eta bide asko mahasti muinetatik paseatzeko. Hilerri bat ere badago eta bertan oinarritzen ditu olerki asko Espriuk. Zeinen aberri txikia, inguratzen duen hilerriak, itsaso hau, Sinera, pinu eta mahasti muinoak, uberketako hautsa, ez dute zer maiteago, odei baten itzal bidaiaria baino, betirako iragan egunen gomuta geldia. Per dins et vas desfent, de boca encendre els ulls. Sinera Arenis de Mar herriko anagrama da. Espriu familiaren jatorrizko herria eta han igartzen zituen berak udara guztiak. Poetak mundu hau mitifikatu egin zuen, beste autore batzuek ere erabili duten baliabidea. Bere lanaren elementu guztiak kokatzeko korrelatu objektibo bat izateko asmoz. Historia kokatzeko edo leku errealei ospetxarra ez emateko. Ze Stephen Kingek adibidez, beldurrezko eta fantasiazko literaturaren maisuak leku bat behartzen bere liburuetarako.
Baina noski dakizan bezala Stephen Kingen liburutan oso gauza txarrak eta maltzurrak gertatzen dira, beldurgarriak. Beraz, berak ez zuen esan nahi gauza hauek pasadia New Yorken edo pasadia Londonen. Horregatik herri bat asmatu zuen, eta Castle Rock herria asmatu zuen. Ingalaterra berriko hiri misteriotsu hau, Estatu Batuetako Maine estatuaren hegoaldean kokatzen dena, zorigaiztoko gertaera askoren lekukoa izan da. Stephen Kingek bertan kokatu zituen bere lehen lanak, Resplandor, La Niebla, Carrie. Idazle emankorronek bere gaztaroko eleberri gogonetako batean agertzen zen gotorleku batetik hartu zuen izena, William Goldingen El Señor de las Moscas liburutik hain zuzen ere. 1250 eta 1500 biztanle inguru ditu Castle Rock, ze liburuaren arabera zifrak gora edo bere egiten du. Eta biztanle guztiek sekretu ilunak dituzte. Mundu txiki hori osatzeko Castle View eta Castle Lake herriak gehitu zizkion gerora Stephen Kingek. Baina esan dugun bezala maltzurkeri asko egiten dituzte Castle Rockeko biztanleek, beraz hobe herri hau existitzen ez bada. Askotan aipatu dugu saio honetan irakurtza bidaiatzea dela. Batzuetan liburuek leku errealetara eramaten gaituzte. Besteetan aldiz, irakurtzen hasi eta Juan Rulforen Komala, Jonathan Swiften Lilliput, Cervantesen Baratabia, Jane Austenen Pemberley, Atxagaren Obaba, J.K. Rowlingen Hogsmeade, Thomas Moreoren Utopia, edo beste hainbat eta hainbat lekuk osatutako nazio batera joaten gara. Eta nik behintzat argi daukat zein den nazio horren hiriburua. Makondo. Egunak du emateko bere honena, onartu behar dut bizi nintekela, etengabeko iluna barretan. Azken egaldirako azken deia, entzun dut urrun eta ilunean, ametxin gotor leku honek jada, itzaliak ditu argi guztiek. Autostopistak azken aldian, ez ditu inor kondo ikusiek. Txitxarren kantua albobietan, ondu norbere galdera, baina baote da zoriontasunik, utopia nahi dutatzen artean. Normaiatzak ditu 68, aspaldiko kantuetan bezala gaur berriz, biziote daitek inor, Makondon edo ta obaban, irrien iraultza dator, nigana hoarka. Bizialaiteke inor Makondon edo obaban. Makondo egun urteko bakardadea liburuan agertzen den fikziozko lurraldea da. Gabriel García Márquezen Maixula honetan agertzen dena. Eta agian Makondo da historiako fikzioko lurralderik garrantzitsuena. Bere ospean Faulknerren Jokna Pataua fikziozko konderria edo Tolkienen erdialdeko lurraldeek soilik berdindua. Eleberriaren arabera Makondo herria Jose Arkadio Buendiak eta Riohatxa eskualdetik itsasorantzi irtera bat aurkitu nahi zuten gizon emakume eta aurrek sortu zuten. Espedizioak emaitzarik izan ez zuenez, Jose Arkadio Buendiak Makondo ibai baten ertzean eraikitza erabaki zuen. Makondoren patriarkak bezala, Jose Arkadio Buendia ere hiriburuko hirigintzaren arduraduna izan zen. Etxeen kokapena intzen handian on guztietatik ibaire iritsi eta urez hornitu baitzitekeen alegin berdinarekin. Eta kaleak hain zentzunarekin trazatu zituen, non etxe bakar batek ere etzuen beste batek baina eguzki gehiago jasotzen. Makondoko tokirik nabarmenenak, Buendiatarren etxea, edo Melkiades Hijito Ailondoren sortutako hilerria dira, adibidez. Fikziozko herri bat den arren, Makondok badu non kokatua. Geografikoki batetik, Kolonbiako iparraldean, Arakataka eta Karibeko uren artean,
Zingire eta banan ondoen artean. Han jaio baitzen 1927ko martxoaren 6an Gabriel García Márquez. Eta fisikoki honela deskribatu zuten. Urte asko geroago, fusilamendu tropelaren aurrean, Aureliano Buendia koronelak gogoan izan zuen arratsalde urrunura. Aitak izotza ezagutzera eraman zuen. Makondo guztinez egindako 20 etxeko erriska bat zen. Historia aurreko arrautzak bezalako arrizuri eta handien zorutik igarotzen ziren ur gardenen errekaren ondoan eraikia. Mundua hain zen oraintsukoa, gauza asko gizenik etzutela eta aipatzeko etzekin seinalatu behar ziren. Atzekin barkatu. Makondo non dagoen galdera entzun behar izateaz aspertuta García Márquezek erantzuna bota zuen behin. Zalantzak eta espekulazioak usatu nahian eta argi utzi zuen Makondo ez dela herri bat. Aldarte bat baizik, eta aldarte horrek nahi duena ikusteko aukera ematen dio norberari. Hala. Aquella estrella de allá hoy brillará. Espero dut hitzen bitartez egin dugun bidaia hau gustatu izana. Bidean leku asko utzi dituta aipatu gabe, baina bakoitzak aukeratu dezala bere helmuga edo behintzat bere bidea. Nik argi daukat. Ni banoa Wendy eta Peterrekin ume galdoen, piraten eta maitagarrien bila sekula betiko lurraldera. Han itxarongo zaituztet. Antopatzen garen arte, Goiuri Zeizaren dia. Nik ezagutzen dut kantu bat Aureliano Buendia fusilamendu tropelaren aurrean zegoenekoa eta izotzaren deskubrimendu hartara heldu zenekoa eta bar, baina ez dut topatu. La estrella brilla más y sabré dónde estás hasta un mágico país. Eta agurtzeko ordua iritsi zaigu, oraindik Goiuri tren hartzear da, beraz agurtuko du. Goiuri, bihar arte hemen bazaude, eta bestela... Ni banoa, esan dizet sekula betiko lurraldera, eta geratuko naiz. Bueno, eraman mikroa, biharko. Amaia, bihar arte. Bai, agur. Fariba, zu datorren astelehen arte? Bai. Eta zoientzulehoi bihar arteko itzordua luzatzen dizuegu. Arratsaleko 4etan hementsi izango gara, bigarren kafean naiz irratiaren sintonian eta eurentzulei mezu pila dauzkagu, baina ezin guztiei erantzun. Biharre helduko dizkigu hainbat galderei, baina bai, Gorka, bizarra moztu dut, ze zalantza da hori. Eskerrik asko guzti hori izategatik, aio. Keep calm and bigarren kafea.